Kaixo, txoriene, kaixo, zigoriturrieta. Ze barrezka? Nik uste nuen zu eta Julen zinetela bakarrik bosin erori antzeko egiten zenutela, baina uste du lantaldeko bat beste. Praktikatzen. Bueno, ni bebai notizia hon batekin nator. Ota. Gaur, txerri solomoa inbiot. Bai. Eta proteina asko aukitziaz gain, B vitamina asko dauka. Eta zuk esango zu, zetarako da ona B vitamina? Zetako da B vitamina ona, Patri. Bitu, vitamina ona da, zuk estresa eta depresia aukitzen bozu. Ez bat, ez beste. Aukitzen dagoen antzat, nik irakurriot ona dala. Beraz, apur bat triste bat zauze, jan irugiarra, jan xolomua, jan txarrixa. Eta horrekin gotzu ondo. Horregatik, oin ulertzen dut, Euskal Herriko jai guztietan txosnetan da beti zer dau. Solomo bokata. Gente animatzeko eta humoria eta altzatzeko hortako da, ez da bakarrik tripa betetzeko. Claro, da hortik bebai taluak txistorriaz, eta txarrixa horregatzi da hain garrantzitsua gure kulturan. Eta txarrixakin jarraitxuz, ingot nire errezetia, gaur xolomoakin ez du ingo horrek txosnetako bokaioak, xolomo gazta piperrak. Baina, ingo lan plater fina. A ver. Xolomua laranjakin. Lehenengo bakaioa laranjakin egiten dit. Horai xolomua laranjakin. Bitali... Kenden bitzat pegatinea. Baina, bueno... Beza publizidea. Ez du gorotzen horregatik. Bai, ez dakit, laranjak ematotza olako puntua, koloria bebai, ez dakit emangotzan, baina, saiatuko gara baiet. Saporia. Eta bai, ez dakit, errezta politxa da, siapiak iningo, gero, lagungarri batzuk bebai badauzkagur, gari zain zuri batzuk, patatak, eta kontako zuzea ingoten. Lehenengo, kosinauko solomua alde guztixetatik sartagin baten zu bizian eta gorde ingo. Gero, erregoziko tipula bat sartagin berian, gorritxu arte, gehitxuko laranja zukua, siapea aragizalda, eta kosinauko hori 15 minutuz. Ondoren, iragazingo eta utziko saltza urrizten loditxu arte. Bitxartian egoziko ditugu patata batzuk, eta jarriko ditugu gero plantxan kurruskari geratu deitxezen gurinapur batekin, ingo ditugu plantxan bebai gari zain zurixak, eta azkenik izango da aragisa mostia, saltzakin zerbitzatzia eta lagungarri desberdinekin. Beraz, hasi gaitxezen errezetia da oso simplia, hau da, xolomo bat plantxan lagungarri desberdinekin da saltzakin, baina, Zerri marrazu, solomo pieza osoa, hemen? Bai, hori da, eta gero azkenengo momentuan ingotena da mostu. Vale. Mostu xerratan. Hori gero, gure bozo bebe bai, inleik xolomoa salzakin laukitan horan mostu edo xaflatan hori gure zuena. Nik osorik ingot, ez dakit, apur bat. Vale. Erresa guaitxeko ez dakit. Hasiko gara, zu bizian eitzen xolomoa. Vale. Eta bai, beti izan dira, gitartekotan eta xolomo gazta, ni nintzen papar salia. Niretik paparra, xolomo baino gizan. Ja, baina paparraia da leku guztietan eza, beti egondana, irugiarra errezazalako egiten, xolomoa errezazalako egiten. Xolomoa adobaua baino. Patata tortilla segun, norke bat patata tortilla bat txosna baten jango, Bueno, normalean amatxoak egertzen zabi esan egin da, orduan hori izaten zen hobea solomoa barik, ze solomoa bai... Gaurrengo jaixetan eta... Gaurrengo jaixetan hori, ez dakit, hainbeste bokadio ataraten daue, tortilla nahi izango dala... Segun gaztia jartzen bada betxoz, eurendako diru atateko, iten da biena bakotzak patata tortilla bat etxetik ekarri, beraiek ez dutena egin. Orduan hor, noski, gurasoak parte hartu dute tartean, eta, ondo ongo da. Baina esan dago, loko gauzak, euskalo, segun zematordu lehenagotik egon direan, arrautza tartean badago eta, espara, eta gaur egun asko saltzen badituztelakoak, erosi hauek egindakoak erosi paketean saltzen dituztenak, horiek azkenian erabiltzen da arrautza hautza, ero webina ero delakoa, horrek hori pasterizatu egoten da, eta horrek ez dauka arazorik, kontagio bat egoteko salmonelosiarena. Baina, egoten basarie Galizia aldian eta hor badakitzu zepasoan jaten niri. Bitxo, eta sostien olako, rasio bat. Bai? Raxo. Zer da hori? Raxo, holan da, eta zan aragi bat holan laukitan piper berdiekin. Atzo untxixen gaben merze bezala, baina saltzan biherrien aragi bat plantxan edo. Eta nik esan, eslako goxua. Eta ze izango da urraxo, igual ze izango da, hemen daukien, ez dakit, basati bat, animali bat, ze izango da. Eta zan xolomua.
Baina, ez dakiz jartzen dutzien. Modu berezi batean prestauta? Ez. Osea, holan laukitan, eta plantxan holan frikitxuta. Baina nik pentsatu dela, ez dakit izango dan txarrixan arrazia. Edo izango dan txarrixan kalitate ona, baina dau, meltan, kristona. Eta hori bakarri da, solomua, laukixetan. Bueno, egia da, solomua, ez dakizu, txerrian, solomo aldean, bizkarra aldean dago, ezurrarekin utziko genuen, hor txuletak atarako genituzke, eta ez dela solomoa, eta ero dago, gainekaldean, beti solomoa eskatzen badut, esaten da burua, solomo burua eskatzen dut. Solomo buruan, xerrak ero ez dira horren politak, azkenean hor koipea eta izaten duela bitartean, baina jateko asko xamurragoa da. Niri, solomoa etxean, adobatu erosi izan dut inoiz, eta lodi eskatzen dut mosteko, eta gordin puntu batekin erdian izan dut. Baina, eskatzu adobatua gustatzen? Bai, gustatzen, ez gustatzen solomoa, solomoa zati hau, dana bakarrik koipe gabekoa, proteina garbia esan dezagun izaten dana. Nik gustatzen buru aldean, euskala koipe esan dezagun gehiago, hor tartean sartuta, eta bestela adobatua erabiltzen badut, baina juten nahi zarategira eta eskatzen diet lodi egiteko. Eta batzoi erokeri iruditzen zaiela solomoa igual pixkat puntu bat gutxi egin da jatea, baina gaur egun dauden kontrol guztiak eta osasun kontrola pasatzen justenak horrez dago inungo arazorik horrela jateko. Bestea. Eta nire esaten dizut, horrela beti bezala buruan aldea izaten dana, kabezara deitzen dana erderaz, eta hori gixauan prestatzeko oso goxua izaten arai hori. Nik hori ikusitza daukat, hori, batzuk ikusiko zue, igual hamburguesetan eta jartzen daue olako aragi bat mamurtua pulled pork deitzen dana. Eta itzen da, hori, zuk esan dozuna, solomuan buruan aldekua, hori itzen daue, ordutan da, sumotelian kozinau pila bat, edo erre, eta gero itzen da mamurtu saltza batekin, eta holan zerbitzatzen da. Eta horretarako erabiltzen da solomuan gantza, zera, alde batetik, haundixa da, merkia da, eta koipia daukata. Koipia azkenian bide dozu gero aragisa mamurtzeko da ondo itxeko. Beraz, hori erabiltzen da. Hau, hori da, zati bat igual, garbitxu haua. Eta intzakeak, koipea behar du, orainen, modan dago, jendea kirolarekin, eta pixkat bihar gehiago eta izateko, eta hori, legunen julenek esaten zigun, hasierala hor pixkat, gimnasio munduan da. Gimnasio munduan, eta hanko kirola itezen batekin, da ez esun julen proteina gehiago jan beharko zenuke, eta egia da gizakiak, uraren ondoren, gorputzean bigarren daukau gehien daukaguna, proteina da, eta jan behar dugu. Proteina, hor kalkulu bat uztot, normalean egiten dana, Pertsonako zure kilo bakoitzeko behar dituzu, 80 miligramo eta gramo bat bitartean kiloko, egunean. Baina hori da, pertsonan arabera, gero kirola izabazara, gehiago eskatzen dutzu, edo, goi maiako kirola izatzen bazara, ondoekan gehiago. Zigorrek, lehen solomoakin esan dago, ez tala ez ebez pasatzen, erdigunia egoten bada apurat gordinik, baina solomo hau gabizitzen solomo osua. Orduan, nahiko gordina geratuko da barrutik, orduan, aukiko bontxe labian mantenduko. Bestela, emoten botzue, ez dakit, nagitxasuna edo emoten botzue, hau esan dakoa, lauki txikixetan aldo zuein, edo lako xolomotan, xerratan, edo guro zuen, moruan. Orduan, gukin dugu, alde guztixetatik, ikusten duzue, gorritxu politxa daukala, nik aldietatik bebai emongo zat, eta gero ingo, hori, labian mantendu zu erdi baten, 180 gradutara, eta hor mantenduko, da nahi nahi. Gamarra 15 minutuan egin da dauko. Hori da. Hor, oin proteina eta saipatzen egin gala, nigo goratzen dieta miragarri eta beti hitz egin izan dela, eta... Dukanena? Duela 10 urte izan zen. Hori oso modan egon zen, nik jende pilea bat, eta gaur egun hitz egin beste egiten horrena, ze hor konturatu zen, ikusi zuten hor, olako jo-jo efektu bat zeukala, jendia argaldu egiten zen, baina gero, normalero esan dezagut, ze esan oktasuntxua jaten zan modu hori. Gainera gero, gibeleko arazo pila bat aukitzen zabien, ze jendeak izen zena bakar izan, proteinia jan. Proteina eta koipeak besterik, ez? Eta goizaltzeko, bazkaltzeko, afaltzeko, eta
Lehenko entzune hori, dietista bat hitz egiten da hori izaten. Eta bitu, izan zan garai bat, eta are gaina esate zuen, liburu hortan antza jartzen zuen, ni barri nuez, enekien hori hortaz hitz izana, dutxa horz bat hartu behar dara, eta urak bizkarrean eman behar dizu bakarrik, eta ez paparrea. Alasan? Argaltzeko. Antza liburu hortan, olako zerbait... Dukaren liburu horretan? Antza liburu hortan hori ere jartzen zuen olako gauza bat, eta parre, ez dakit, ze tipu hori aberaztu zen kontu honekin. Bueno, aberaztu zen bera, eta gero, jende asko, zenia akordatzen az, nire aman lagun batekin, zabela dieta hori, arrasateko emakume batek, eta gainera, horrei eskakun gustatzen gixatzea da, kosinatzea da holan, eta orduan eskatzen zituen olako taper batzuk morukuak, eta etortzen jakon, aztenetik ostiralera, bebura behar zaukana, bazkaltzeko eta faltzeko dana taperretan bilduta. Orduan, jende pila bat, itxen zitxula olako dukan dietan taperrak, eta behatzen sotzun dana kosinauta dieta horren arabera. Orduan, etzinun liburua erosi bier, etzinun eze irakurri bier, etzinun medikura joen bier batzuk besta, itxen zabien gainera hori, dieta hori hartu eta bere ganatu, nola bait. Beraz, arriskua bada guk beti esatu dutzu egunean dietakenak eta... Profesional baten eskuda jarri, mesedez. Hori da, berbaitzen dugunean, medikura joen, eurek aholkatuko dutzu ondo, eta ezein kasu, txorienen entzuten duzuen nahi, ezein kasu, hori liburutan, aldizkarixetan, eta horako, ez dakit, gomendio orokorrak esaten dugunean. Internetek, beti esaten, interneta oso ondo dago, baina hor filtro batzuk jakin behar dira jartzen, eta denerako, zenbat lagun dauzkagu, ez da, eta zaizu hemen, ez dakit, lako ubeldu txiki bat, eta lehenengo gauza, jun beharrean, ez da, farmaziera, medikuaren gana, hartu, eta, interneten. Eta, gara, hortik atarako duzu beti txarrena. Eta, ero, ja, buru azten da martxan, ez da, izan, holako gauzakin, kontuz, eta automedikazioa eta hori, ez da, pentsatu ere noski, eta beti, zentzuz, profesionalen eskuetan jarriz, eta denetarik jan behar dela, bizitza honetan, denetarik jan behar du, eta batez ere, ipurdian mugitu behar da. Hor ez da, sekreturik, garai batean, seguruenik gaur egun baino janari prozesatu gutxeo jango zituzela, horrek esan nahi du askoz osasuntxo jatez dutela, baina batez ere lan fizikoa gaur egungoa baino handiagoa eta gehiago egiten eta horretik, esan dezagun alde hortatik osasuntxoago ero bazeudela, ez? Hori bai, ziur baietz. Hementxe, xolomuan indogun sartagin honetan, geratzen die xolomuan arrastotxo batzuk, beraz hor zapore danian ingou erregozi gure tipula. Tipula zati haundixetan, seguro duguna da gorritxu, baina gero iragazi egin gau. Gero botako zau hori ziapea, laraina zukua, salda, ez dakiz zer, eta iragazi egin gau, gero murrizteko. Beraz, zati haundixetan, ez da ustetan, besterik bihar. Eta bitxartian egin gau labian, hori ez, hau erregozi. Apurtxo balde hor dauenez, botako zat, salda apurtxo bat, zuk esango ez da zu? Neo, epordixa bakarri, Patre. Holaxe. Vale. Gero patatak, nola esan dozu, egozingo dauzela lehenko eta gero plantxan bukatu. Gero plantxan bai, holan gurina purtxo batekin. Bai, patatak, lehenko gurean enginen patatak kremia, saldiakin, esnegainakin eta gurinakin. Egin dugu patatak frigitxutak, egin dugu patata egozixak, apur bat aldatzea erren. Patatak gureak dira eta behar ditugu, eta hona da ideiak emotea. Bai, eta aukerak ematen apia bat. Patata frigitxuak jaten ditu, eta egozita, eta hoxe, porro patatekin marmitakoan da hori. Guk hemen txorien erakutzi zu, Hasselbalk patatak egiten, honek olako, esan da, akordeoian itxura daukatenak, eta barruan sartuta urdaia eta olakoak, prestatu izan ditugu, tekzi batera. Bai, pila bat, horrek akordeoiak eta indoso? Horrek patatak akordeoiak, Hasselbalkak? Bai, ditugu bi aldizero. Bata bakarrik eta bestea irugiarrakin eta. Irugiarrakin da barruan. Una? Ze ona, bai, ze horrek eske... Eta batez ere begietatik sartzen den guarnizioa da. Bai. Begietatik. Hoixe baiet. Hemen txe, dauka gure tipula, abu jango da gutxinaka. Hori, bitxik ikusten dozu hemen, nola karamelizatzen den, hor, xolomuak utzi dauen kantz horrekin eta sapore danakin, beraz, hemen txe, utziko, eta bitxartian laranja zukua. Laranjan izena dauka, ez? Xolomua laranjakin, orduan, laranja eraman bidau, eta kasunetan zuku eran. Beraz, laranja zukuak, ez dakit daukan, ez dakit prozesua dan, hola, artizagoa edo, baina, egisa da, soiz da taberna batera, zenbatera kobratzen dutzu laranja zukua. 4 euro daia? Ez dakit zenbatean, nik egia da,
bueno, ez dagoat oitxura etxean gozaltzen dudanean, bai, laranja zukua. Bai, oitxuragat, eta nik, bueno, normalean beti, neguan, bueno, hartzen ditut, eta hori, C vitamina, eta beti gorputzei komen izaten da garaio horietan sartzea, eta berez, laranja zukua, laranjak gure merkatuan topera dauzkaunean, zenbaten egoten da laranja kilo bat? Euro eta piku, bira ez da iritsiko, ez? Hortik, kilo batetik, bueno, egiezan, ez da, holako tabernetan atatzen dizuten zuku bat, zenbat izango de, piru, naranja, erabeliko dituzte laranjak? Txikitsuak izaten die, Bueno, aizu, jani barote. Bai, marginan nunbaitetik atarabiko da. Eta aukera nahi dut, olako bat eskatu, potoko hoietako bat. Baina, horrek potokoak ere, bueno, danetik egongo da, dena bezala. Ni nahi natural bat hartu naiz eta ordaindu? Gauza hona ordaindu imar da, hemen, beste sekreturik ez dago, kalitateko produktuak ordaindu imar dira. Atu gainera, laranja haundixa da. Hau da, apurtxoa txikina da hori bilibi gara. Estupimea, beldur gabe, padre. Da bestela eskuak inbesta, ez da SB pasatzen. Horre badauka, zukua, horre badauka generua. Bai, boxeuan da bila, giarra ataratzen. Bueno, eta larainana ez harritu lan, aragiekin da hemen, ez daukagula utxura, baina, bueno, txorienen behin genduen plater famatu bat, ahatea laranja erara. Habitu. Ni bai uste dala hori mundu. Prozesua berdina da, holan bai, saltza bat, eta bai, laranja, gero, bai, bota nizkion, atalak, laranjan atalak, eta gero azkenean, batzu botatzen diote, laranja asala nahi izan ezkero pixkat, irulau irekin aldi eman, eta gero horra bota, holan erdi, esan da, galdarrastatuta, eta horre berikutu ematen dio, baina azkenean, bueno, laranja zaporea daukan saltza bada. Honekin, ahate paparrarekin ni behin izan ditute errezetak, laranja saltza erabiliz, foa eta holako kontuarekin, holako gauzako zoak eta koipea dagoen aragi bat erotartean dagoenean, ondo geratzen da zerbait da. Orduan, bueno, gu eskabiltza hemen ezerra asmatzen. Dudaik ez dau. Gauza hauei urtea dara maskitea olako gauzak egoten, eta orain arte iraun badute da, funtzionatu dutelako. Hemen, hau, bueno, foa laranjerara, edo ahatea laranjerara oso frantzesa da, dago, bueno, frantzetik hurbil jarraitzuko, ze ona botako zau, ziapea. Ziapea bebai, bueno, koiara haundi bat, eta honei, gero, esan dotzu egu bai, aragi salda. Aragi salda, hori, 200 mililitro bitxartian, ze hau gero joango da saltza bat, bakarrik, hori, bieu tipulan gozotasuna, gero, iragazteko beraz. Hau, holaxe eta guk jarraitzuko gure errezetiakin. Akordau zaitxeze, xolomua laranjakin. Gero, gari zein zure dauzkagu lagungarri moduan, bueno, bere zoin, esaten da horreza erabadagoela, horre kainera artero jaen alditugula, baina, bueno, urteko aldaketa klimatiko ero dela ero, baina horrek esaten dago ez zain zurixekin, txurixekin. Gari zain zurixekin ez da? Gari zain zuriak urtea denbora aldian luzeagoa da, baina baita izaten da antzeko azkenean. Gari zain zuriak azkenean dira, zain zuriak, bueno, azpiti ja, lore bat, ero, gehiago esan nuke, seto badala, nik ikusito lan, ematen duelako seto badala, eta baina arantza gero pintxo modukoa ez da oso atsegina, eta aurten San Llorente Munt Katalunian, oine udan atera dira gari zain zuriak. Ibaian, ez? Kalian basatiak atera dira. Ikusio, bai. Orduan, bueno, irailean bota zituen, bukaeran bota zituen harriko eskorroiek eta norbait espada argi geratu aldaketa klimatikoa hemen daukagula. Bai, naturak, bueno, bidatze itxu bere abisuak. Patri, gaur egun hori izango du, bero asko, gero euria egiten duenean botako du erreka guztiak eta gainezka arte, elurra egiten duenean ibiliko gara, gorbean azken urtetan jende ibili da moduan eskiatzen, eta bueno, beste zenbat horrelako, baina kontua da... Helduko die da, ikusiko itxugu. Guk hemen ez dugu, baina Iparra Nafarroan da, aurtengo uda oso hor usta guztiak eta galdu ziren, horre udaberrian, horre zerealan eta usta guztiak eta popatik hartzea joan ziren. Txingor horrekin da hor uste dut sasoi iraiako eta pikuan ere hor Nafarroan bota zuen txingorra, hor ere matza, zagarra, almendrak eta dana usta galdu zuten ez da izen bat. Eta, bai, espadara espabilatzen lagunok,
ez dakit guk ez dugu ezagutuko zeuni, baina guratzetik datozen gazteek gogoratuko dira bai. Bakutaz. Ikosiko daue, baina, bueno, alatabe, Garizain Zurixekin berbaitzen, hori, aldaketa klimatikoa alde batera utziz, ez? Pila bat ekoiztetan. Nikenak isen, gainera, ekoizle nagusixena, Asian zauela. Txina da. Nik Nafarro esango nagoela da. Pilo, nela lagun bat etorri da Txinatik, eta esan du, zigor, 10.000 buelta ematen dizkiute, Danian. Danian. Zanean, eta bizikletan guratzetik jarraitzeko, lasai utzi ezu pixkat, eta hortan ere jarraituko bai. Bakitzun nun motozkoen 1000 buelta? Nun? Kalimotxuan. Bai, zera. Han egon nintzen bizitzen 2014an Shanghaien, eta... Kalimotxua ezagutzen dute? Han zauen Euskal Taberna bat, eta han ateratzen zain kalimotxua, eta nik hemen kalimotxua, eskemenetan, zindagizuet, ez dutela sekula hartzen. Baina bakitzu, kanpora soiez, herri mina daukotzu da, kalimotxua gure suskatu. Eta kanpoan eskatzen zu. Bai. Nire marbitakoa normalen Nueva Yorken eskatzen du. Bai, zera. Eta eta bezuztien olako koktel bat izango basan moruan, olako kopa triangulan... Bai, holan elegante jarrita. Bai, triangulotan ez dakize, olako ginda bat egindanik. Gindakin? Bueno, ginda, esan ginda da, zan olako frutatxo bat. Eta nik baina, eta hau da kalimotxoa? Bizitan hartu duten kalimotxorik onena? Txinan. Baina, Patri, hemen ez dituzulako erat, hemen erosonak atatzen dituzte. Bai, ez, ona ez, ona bai, ardau ona, da hola, baina, hori ba, ez dakit txosnetan... Ni badauka lagun bat, Patri, juten bada, juten dan edozein jatetxetara, berdina, eguneko menua zestoan ematen duten jatetxera, berdin da eneko atxagana, berdin da arzakegana, erateko zen ezue, kalimotxoa. Eta lehenko eta behin, zerbitzarian danako, baina ardo honak inda eman barko izut. Bueno, baina nahi duzuna, niri kalimotxoa tatara, urteko ardoa badaldin baukazu, urteko ardoarekin, baina kalimotxoa tatara. Eta txak, bere kalimotxoarekin, antxe, gustora. Bueno, oie, aukera bada, aukera ematen botzue, behitu. Ze badaute hori bat, ez, ardaua, geroz eta txarraua izan, kalimotxoa onaua da, hori gezurra da. Gezurra. Egia da, urteko nik aukera nahi hau dela, urteko ardo on bat, ero kriantza bat, ez irazu eman olako, ez da, ondutako ardo bat, ez? Reserva bat, ero olako, ez? Olako ardo sar bat, ez? Horrek ja gorputza hundiarekin da, olakoa ez? Urteko ardoa, baina ona. Eta horrezka nabil esaten, 8 eurotara o 5 eurotara jumerzen erik. Badaude urteko ardo onak, 3, 4, 5 eurotan, oso ona daude, eta horrek ematen dioten freskotasuna ikusgarria. Bai. Bueno, hementxe gaur da sartaginak eta kasolatxuak zikintzeko eguna. Bai. Beraz, batien badaukau, laranja saltza izango dana, laranja zukua, daukau tipula, erregositxa, aragizalda eta ziapea. Bestetik hemen patatak egosten. Eta segitxuan, hementxe. Beste sartagin bat. Olibakin, eta ingo ditugu Garizain zuriak. Orduan, Garizain zuriak mosteko trukua emondotzu eguran. Hau dela eskatzen dauena. Hau ez die 2 zentimetro, ez die 3, ez die lau da, eskatzen dotzuna holan. Zu Garizain zuriarik aldetu eta eskatzen dotzuna. Nondik apurtzen zazu? Hementxe apurtzen da. Eta ba, holan, joen itxen, bezala labanakin be. Eta? Ideia bat egin alduzu, baina gutxora era, lehengoan moztu eta ero antzera batean geratzen dira. Hori da. Eta, bueno, nik pentsetan dut, hau, itxo ingo dugula apurtxo bat, hau kosinatu arte, hau egosi arte apurtxo bat... Eta nik Egiptoarra zitzein barnuen, no, Patri? Zeri buruz? Egiptoarra. Garizain zuriak duela 6.000 urten ja piramideetan agertzen ziren. Hor, nola Garizain zuriak lantzen zituztela, gero hor, erromatarrak eta zahaldu zituzten, Euskal Herrira 19. mendean erromatarrak ekarri zituzten, dakarri bat zituzten, geratzeko ekarri zituzten, segia esan, guarnizio moduan, lagungarri moduan, arroz batekin, bakarrik, salteatuta, egosita... Krema baten, danien geratzen die, denain geratzen die. Bai, joko asko ematen duen zerbait da. Egipto, solako jeroglifikotan, da holan... Ez dakit nola gertuko zan, baina egia da, jeroglifikoak eta ikertzen zituztenak eta horren miresmen guztia, egia da marrazki batzuk eta oso, evidentiak izango ziren, baina... egongo da, gaur egun dagoen moruen, egongo ziren, emotikonoak, marrazki politxak itzen zitsunak eta beste date ba. Bai, nilako kalamidariak eta marrazkilari ona.
Joen baino lehen. Esan. Eingo hau iragazi. Eta holan utziko murrizten. Bera, sementxea daukat. Ez duzu birrindu behar, bakarrik horko sustantzia nahi duzu. Hori da, nik dagi nahi otena da, laranja suku hau, ondo orduan. Beitxu, tipula dana utzin gau alde batera. Eta hementxe dauen hori saltzatxua, hau erabilikot. Orduan, hau murrizten, hau txigortzen, hau egozten, labekua ja inja dau, eta segitxuen gatoz, patatak itxera, eta beti esaten dugun bezala jatera. Bueno, gure patatak ja erdi egozitxa, isa egozitxa, badauz, orduan, ingo duguna da lehortu, eta gure gurinetan, apurtxo bat txigortu. Azkenean, lagungarri bezala joango den gauza bat itxeko, ez dauka misterio hondirik, ez da? Eta, golaxe, hau, kanpora. Hementxe sartaginean igoko temperatura, eta botako gurina. Olio bebai erabildeike, baina gero patatak olan gurinak emoten dutzen zaporetxo hori. Osasuntxu eta samarre. Baina hau, haizu. Gero ez da nahi bili behar da, ogia hor bustitzen da hori ten dugu askotan kalte. Bueno, Patri, zuretzako notizion badaukat. Bai, zein. Gidatzeko karnet ataratzen duzunerako, 2030erako, izango duzu, autoegalariak dagoeneko salga izango dira. Zenbat eta baina irakurriot 300.000 euro. 30.000 geistea nahi dute. Espero dute, gero kosteak eta geisten jutea. Baina, bueno, hor badago, estatu batetako Aleph enpresa. Eta hor badaukate Aleph A modeloa. Eta, bueno, baimena jaso dute. Hango aviazio elkartetik, ja azteko frogak egiten, da gero jendaurrean erakusketak egiteko. Eta beraiek espero dute, bueno, atara dute horrelako ibilgailu egalari bat, izango da zure garajean kabituko dana. Garajia bebai erosin biot. Bueno, honik hori kalien ez da, jautziko nuke, guztialde kalien, lasai. Errepidean ibiltzea badu, eta da ere gero helikoptero bezala, goraka ateako da egan, eta egan iteko aukera izango duen ibilgailu bat. Ez dakit, eze alturatara jungo dan, ez gero, claro, arauak eta ezberdinak izango dira, egon beharko da, nondik ez... Etorkizuneko pelikulak eta ikusten zein itxusenien, beti, etorkizuna beti imaginatzen da auto egalariekin. Hori egoten da bai ala bai. Orduan, hori, errealitate baten olan ikustia, ostras, arraro ingo jaten, Oso, nik ez dakit, ikusi frogak eta ikusiko ditu, seguruenik, baina hortik ezagutuko dugun guk hemen hartu eta bueno, Jose Ramon, gero arte, hola, agurtzen gora behira, ez dakit hori ezagutuko dugun, hori oso urruti ikusten dut. Etorriko da, agian bai, baina ez dakit. Etorkizun baten. Bai, azkenean, esan, jendea berriro karnetatara beharko du horretarako olakoak gidatzeko. Ez da izango, ibilgai, 84ean atara nuen karnetarekin, ez dut uste erabilialko dudanik hori, ez? Nik konpromesun bat hartzen dut. Era txorien jarraitzen badau, 2030ean. Batek daki. Olako bat erosikot eta holan egingot proba bat. Bale, eta etorriko zan digona. Txorienek ez badu jarraitzen. Egia da, nahi dut esan, denborak eta seguru asko murriztuko ziela, baina hor, ez dakit, bide nondik gutxiora joan beharko da, ero markatu beharko dute, ez da nola izango da, baina, bueno, kontua da, adi egon, baimena badaukate, beraien froegin eta jarritzeko, eta nor daki, agian, hemendik 30 urte barruero, horrela eramango gaituzte, ez da, ero pasiuan, ero batera gizerringo duten. Guk dakiguna da, gure xolomua pres dagoela. Eta egan ez da joan, ez? Ez. Hor dago, bale, orduan salbu gara. Hori bada beti holan errekurtso bat, ez? Txarrixak itxen dauenian egan, esango zazu, txerri honek ez da bia, ez egan ez ibiltzerik, ze... Bueno, aspaldi hilzala, eta hemen txedaukagu, kontxe, ondo erreta. Orduan, hau ingo, hori, xerratan moztu. Bai. Eta gero azkenean da, lagungarriagoekin, ez, patatakin, garizen zuriekin, eta gero saltza gainetik daukala, ez? Hori da. Orduan ingo, barnekaldia geratuko zan ondo moztuta, ozer. Zer ondo inda? Baitu, ondo geratu da, oso ondo.
Konfiantza. Jatetxe batzuetan datara egiten dizute, gaur egun bueltatzen ari da hori, zerbitzariaren lana pixkat, eta zerbitzaria zure aurrean horrelako piezak eta mostea, eta hori bada, jatetxeetan eskatzen ari diren zerbait, jente kualifikatua horrelako zerbitzu bereziak eta egiteko, ez? Hemen txapitzakot. Baina bitu, Patri, ja hemen barruan ikustezu hemen pixkat gorrizka dago. Jendeari batzuei hone pixkat atzen egingo die. Niretzako hori dago puntxuan. Bai, niretako bai. Hori... Gero, gehiago gustatzen magatzuela, betik ataratzen dozuenean, bi aukera. Laban apurtxo bat gehiago utzi, gelditzen dana, edo plantxan bebai bukatu lan. Plantxan buelta eta buelta itxen bozu bebai. Hemengo gurin eta puntu honekin, hemen bertan bukatu. Batekin zerbitza uko bolan. Minimalista. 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 Minimalista ingo, hemen txauka gure laranja saltza. Eta ingo duguna da? Nola lo ditu, ze gorputza hartu duen. Eta bakarri da hori laranja zukua eragizalda eta ziapea. Paren auki dauen hori apurtxo bat tipulan zaporia eta gozotasuna. Hau, lagungarri bezala alde batetik. Hemen, eta mostazu patatatxo bat, jarriko? Nune duzu jartzea patatatxoa. Mentxe. Ixa da, plater kombinatu bat olan, fina. Hau da, gure xolomoa laranja saltzakin. Ale. Andreok, zardezka eta labanak atera, eta prestatu zaitezte daztatzeko. Eta saiatuko gara hartzen, horrekoitzetik apurtxo bat. Hau da. Bai, ni batez ere saltza nahi dut, aurrena saltza bakarri probatuko dut. Saltza bakarri nik dana batera, zenik saltzia probau dut, kameratik kanpoko jaratxo bat sartu dut, eta probau dut. Beraz, apurtxoa gurinakin. Hau, zelan dau? Oso ondo beratzen. Bai? Bai. Bero, ze? Ondo, puntuan. Puntuan, benetan. Dana batera, oso goxua. Gai zain zurixa, gurina, laranja eta txarrixa. Eta bintzuk, ze? Ba, ni, egia da, irakurri nuen errezeta, horrelako fideo sopa lehor bat ingo dizuet, Mexikotik ekarria. Gero, zuek atera zer den hori. Errezeta fideo sopa lehorra ditzen da, baina nik fideua ere ditu alko nion honi. Bai? Ez dakit mexikarrek, peruotarrek, italiarrek bronka botako zuen. Espero dut ez ez. Osagaiak eta ikusita, fideo fina erabiliko du, gero hemen barazki batzuk, prozedura egia da, ezberdina dela, baina azkar egiten den errezetak gaur biak oso errezak ekarri ditugu, eta kontatuko dizuet nola ingo du. Lehenengo gurina sartegagi batetan urtu eta hor txigortuko ditugu gure fideoak. Jarraian, irabia gailuan, tomatea, tipuleta, pipermina, baratxuria jarri, salda pixka bat gehitu, eta ondo birrinduko dugu. Iragazi eta hortik lortutakoa berotu ingo dugu. Fideoei gehitu, eta fideoa bat izango basan bezala, utziko dugu egiten. Eta honen lagungarri, behi gazta freskoa, behi gazta, eta esnegain krema, nik induana jogurra hauek utzi ditut gau guztia. Trapuarekin irabiatzen, eta holako jogur krematxu bat... Iragazten. Bai. Ez irabiatzen. Irabiatzen esan dut? Bai, iragazten. Hau da, trapuan jarri, eta likido guztia botatzen. Bai, eta errezta hau, berez atara dozu, liburu mexikar batetik. Bai. Sukaldaritza mexikarreko liburu batetik, baina berrez jatorria nik, ez, Perun, ero... Bai, Perun dau. Da holako fusio bat Peru eta Italiako gastronomian artean. Ze, hori, 19. mende hasieran, joan ziren Perura, italiar pila bat, bizitzera, bereziki Txintxa izeneko herri batera, Txintxa rebintxa. Hori da, Italia sukaldaritza pila bat itxen da, Peruko osagaiekin, ze 1880 urterako, basauen jaban, pila bat, pasta, empanada, horako zerba pasteltxo, eta horrein bizukaldaritza horrek ustartzeakin bat sortu zen fideo sopa lehor hau. Eta berez lehen, eskontzetan eta jaunartzietan eta oso ospetsua. Bai, da asko itxen zen plater bat.
Nik bitxi iritsi zitzaidan da, ia da, argazki ikusi nuenean, desan, hau fideua, bada? Egia da, bueno, egiteko prozedura ezberdina dana, esan dakoa, guk horrelako edalontzizko irabia gailu bat erabiliko dugu, baina etxean, irabia gailu normalarekin, hemen sartu, eta hori, hemen ingo duguna, holako, salda, zerbait bustitzeko berezia, ez? Bai, eta izango duna, gaina gordinean izango dituen osai batzuekin, tomatea, tipuleta, hemen, pipermina daukazue, erakusten ari naiz pipermina, baina hemen beratzen jarri ditut, bi pipermin urberotan, eta, orduan, gaur Patrizia Biteli bere, nola da, bere kamiseta horietako bat ekarri alko luke, horrek piperminetako, Enak isen, ibizinunik orduan. Bai, gaur egurra izango. Eta hau egia da, fideuak egiten dute, esaten dute txigortu inbardala aurrena fideua garrantzitsua dela. Apurtxo bat bai. Eta gero, esaten da bez, ikerketa batzuk, esan da, nondik datorren, hau sopa lehorran izena. Bai. Sopa, ez dauka soparik, ez da likidua, baina da, azkenean, fideuak joaten dieko sinatzen adresuakin batera, ez? Beste osagai guztixekin batera. Orduan, hasieran salda bezalako bat geratzen da, horri botatzotzazu, eta gutxinaka pastak hori dana xurgatzen dau, eta lehortzen doia. Beraz, hortik izaten da datorrela. Bale. Bakasin dio. Kontua da, 3 tomate ondo heldutakoak, sartu ditugu hor. Berakatza bai. Berakatz bat. Gazpatxo bat, ez? Piperra sartu eskero? Hemen hori, ogi pixka bat, eta ospina, txorta bat, eta lusokarra ematen badiogu. Bai, lusokarra barik, behaz. Ja, zate egiten dute lusokarra gabe. Lusokarra gozua da. Espajatze gustatzen, mutil. Ja, baina orduan beste gauza bajan. Takit. Ez? Zinda. Ez bota eta ez da. Eta hemen gure piperminak, eta honek emongo diozeit ikutu mexikarra, egia da Perun ere pikantea gustatzen zaiela, Han ajiak deitzen jakie, ez zuk zapatu gabetan atara da domeka goixetan daukatzu ajia. Domeka goixian izaten dituen jendeak izate. Desberdina da. Nik ajea egia esan, benetan aje ona izan, ez daukat ajerik, hori... Nik besta, Betxu hori badukau aman komunean. Bai. Ez dakit ona dan, ero txarra dan hori, Zeran izan bida txarra? Nahi dut esan, ajea izatea da korputzaren defentsa modu bat, esateko, ez eran gehiago horren beste. Eta ordan jentiak espoilatu egiten du. Ez dauke hori. Kabitxoko alda dana. Hau, erabiliko guna da. Hau, ja dagoeneko jetxin dut, batian daukat. Eta hemen, iragazingo dugu, lapiko berdin erabiliko dugu, hemen daukagun sustantzi guztia. Hau, alde batera. Eta botatzezu berakatz ale bat. Beraz, ez da atarako solan bixi zapore haundixaken. Ez dut espero. Gaia, berakatzakin pasatzen dana da, nola jartzen dozun arabera, zaporiak emangotza pikantiagoa, bizixagoa, suabiagoa, azkenean desberdintxasun asko dau, berakatzalia izen bozu erre, edo gordini jartzen bozu, eta nik enak izena da, zati txiki-txiki-txiki-txikitan mosten bozu, zapori izango dela askoz be fuertiagoa, zati haundixetan zatitu baino. Baina hori zer, zabaldu iten dalako gehiago? Bai, daukalako sustantzia deitzen da alizina, eta orduan alizinazuk, zati askotan mosten bozu, alizinak gehixau askatzen dau, eta horrek emangotza zaporia askoz fuertiagoa. Bai, eta itzen bozu bi irusatitzen, ez da. Eta hori bakitzu gainera kozinatzen dozunean, berakatzen intensidadea asko jaizten da. Gu beldur gabe botatzen dira. Bai. Ez, egia da, badakit, alioli bat ero nahi baduzola suabeago bain, batzuk esnetan irakiten dute aurrena baratxuria, labean erratzen baduzu ere egin duen hemen egun batean, orduan be, baratxuri zapore eukingo du, baina ez dauka min hori esaten duzula. Ostra, baratxuria jandozu eta guztu eratu zara. Ez, olakorik ez. Baina, hor, egia da, badakiguna da, oso osasuntxua dela, eta, gure, egia da, hauan usten diguen ondokoek agian gehiago peiratzen dutela norberak baino. Hori bai, ez emon muxuriko lan inobesei, eta itxen bozu, motraiuan ehotzen badozu
Hori, azkenean horrek askoz be sustantzia gehiago askatze ditu, eta zaporia da apurtze bat sarkorraua. Bestitan baino. Nik ez dakit. Hori da teoria, baina nik behintzat beti daukat oitxuri ez dakit, igual eskuak ez zikintzeko, egisa da, ez dakit, tipula bat mosten dozunean, ez dotzula holan eskuak asko behu zaintzen, baina, egoten bezala bi edo hiru beraka atzoran txiki eitzen, eskuek gero aukikotzue atzamarretan olako usaina, batzundako atsegina, beste batzukandako desatsegina, ez? Baina nik gustatzen bat beti, gazta... Bai, horrekin birrintzekoekin? Birrintzekoekin, hor gaiu horrekin itxin dut. Eta beti eroso pentsatzen jade, eta... Hor, egia da, honena dana gero hori usaina kentzeko, urberoa, eta igurtzi astiro, ez da holan fuerte, ze bestela barrura osartzen dela. Urberoarekin, urrepelarekin garbitu lan pixkat, eta jagoi pixkat nahi izan eskero, horrekin. Bueno, hau, izango dana gure fideoak pustitzeko erabiliko dugun salda, listo dago. Gatza botako diotorri, ze azkenean honek emango dio gero gatza, eta oin, izango dana, horrelako, guko imertan, norbait telebistain jarri badu, fideoa bat iten ari garela pentsatuko du, baina ez, horrelako, sopa hotz bat da. Hotza gainera? Bueno, ez parkatu, lehorra. Hotza jaten bauzu, egia esan bitu, ikusi nuenean argazkia ikusi nuenean, errezeta honena, hori hotza zegoen, seguro. Ze ikusten da holako bloke bat perfektua, laukia eta hau pixka naiz eta lehorra izan nik uste dut erori ingo zala beste. Beraz da, sopa bat jaten dela sardexka eta labanakin. Osa, ez da koiarakin jaten da sopa bat. Ikusiko dugu, gero. Ea nola ataratzen da. Bueno, oin busti, eta hone behar duena da, hoxe, estali eta lehortzea. Fideoa bat egiten duenean jendeak askotan egiten du, erabiltzen du arrozan neurriak erabiltzen ditu, Orduan, 500 gramo fideo, litro batur. Gutxiago behar da, justo estaltzeraino, eta orduan, honek zurgatzen duenean, ingo guna da, orain, laukitxo eta mostako dugu gazta, eta ero aurkeztuko dugu, platerean, gazta pixkatekin, eta gure jogur krematxo honekin. Eta honek, hemen, iragiten dugunean, pixkanak aurreatzen jungo gara. Argazkian bertan, eta gaina lagungarri moduan, hau, egia da, Mexikon, gujun ginen, menonitak zeukaten horrelako gaztandegi batera, eta bereiek egiten dute horrelako behi gazta, eta gaina saltzen dute horrela. Blokekoa horre gazta erabiltzen dena sandwichak eta egiteko, horrela saltzen dute, eta ero jatetxe askotan, lagungarri moduan ero aldamenean, juten ziren horrelako gazta taltxo batzuk. Gazta zatitxo batzuk, baitu. Hau nik lapurtin dizu, lehengunean zuk erabili zen duen mentala. Oso, ez zen nola erabili. Bale. Agizu zer daukagu noin, guk oskaio handia daukagu erratzek aldean. Oskaio handia zer dauka? Asko sartzen dala. Eta, hasi behar garen hau esan dugu, eman behar zaik irtera hor barroko dauzei, eta erabiltzen, berrerabiltzen da, erosi behar nuen gazta, baina esan nuen, Viteli handereinoa nik uste dut utziko didala. Igual lengunean esan zinuna, ez? Baukau, hori, adimen artifizialari galdetu, eta bitxu, baukau hor sobretan, edam gazta, daukau bizpairu tipul, patatatxo bat, eta ez dakiz zer. Ingo hemen? Ez, baina ona, noizean behin jego nik uste dut politxa dela, eta pixkal basaret holan saltxeroak. Etxien dauzenentako behai, argazki bat atara txorieneko oskaiuai, jarri, da esan, bitxu, honekin zein geike. Eta horretik ikusteko, hau esan zike bebai, adimen artifizialakin indot errezetia, ez. Goteko proba bat. Guk hau lurrundatakoan. Ontsa saiatu Ernest Patri ataratzen liburuan agertzen da moduko bloke bat. Bestela be. Holan, fideo bat izango zen moduen. Sokarrat. Ingo. Jango berdin. Txak. Zerako goxua. Hau, horrela. Hemen biga zati. Koiara. Hemen. Eta, holako esnegain lodi bat, ero
Ale, hori jamida bai. Baina da, honekin abisu ematen dizuet, zer datorren, Pikantie dala. Hemen abisatzen dut zer datorren, bai. Bai, oso pikantie da. Apurba puntua dauka. Iruditu zait, lehen, probatuanen gatzean da hori, ez? Iteli dauka, aguante bat. Bueno, hemen daukazue gure gaurko bigarren eta azken errezeta. Fideo sopa lehorra. Eta egia da, lehorra geratu dela. Bai, eta nire probau dut. Pero Bai. esaneike oso goxua dagoela. Bai. Pasta tomatiakin, pikante puntu bat. Gurot hori, ez negaiakin nolan probau? Ba, honek jetxingo dio. Nala jauzikat. Eta gazta, satixa, hartu biko dabe, bai? Bai. Oso goxua. Ona da, benetan, Nito. Eta ikusi duzu zer esprestatu duen, badaukazu zuen errezetakegirako, beste, Hori da. plater zoragarri bat. Eskerrik asko horregoterren, da bihar. Geixau, musu bat. Agur. Agur.